Eta gazte ginela, jai izaten genuen, igande arratzaldetan bakarrik. Eta igande askotan ere, bakarrik arratzaldean, Zerbizetan, festa hori batzian, hola, baina bestela, igande arratzaldean bakarrik atatzen. Haili ailatzen zen, eta goizien bezeta. Geo bezpereta. Bezperetetik atea, eta bertan, eskoban da, puntxun da. Go, Mateon amatare izeba, eta guan ajuntatzen ziren, da denak inkuadroia kartak eta egin ziren. Berkan dugu biltzen ginen dira, neskak biltzen ginen. Da mutilea, ba, pelotan, no, hai beste zabatien biltzen ziren. Nigu askotan kartaketan. Ia, geho, hemen zortzi urte bai, duaz, atatzen hasi ginen ego. Etxeko lanekin ondo jantzi, igandeko horrepak, eta juten ginean plazara. Nemizi konzertu egitzen duten txistunariak, ajuntamentu azpilean. Eta gero, jortzen zituen bi plaza, bi pieza, dantzako. Hortu hartako, dantzako. Dantzatu, eta gue felizidadi, gue zan. Neskak alkarrekin da, mutila baldin ditu, mutilekin da. UHS izatezan gue gazte denboran. Oin gainera, zea baltzen da. Keba. Paseo eta dantzan, plazan erosporoian daketxo. Zakabo. Ibiltze ginean. Atzataurre. Atzataurre akale nauzitean. Farmazitikan, parrokira, parrokitik. Zer? Adios, adios. Eta urrena musikazte zanean, berriz ere dantzan. Baina pensa, Alde batetik, neskak eta beste aldetik mutila. Hori zontu duen. Neskak, hola, besotik helduta, hiru lau, enfondo, paseatzen. Eta beste aldetik mutilak. Eta ba, paseatzen den jaiatzaldia. Justu, justu, lau bat hor, lau bost ordu izatean ditun dantzako. Azte guzti jela nian pasata. Ba, soinu bat jotzen zuen, eokitzen zanak, da, dantzanin da anak. Mutilak etortzen ziren, ateratzea. Bailamos. Bailamos. Sí, bailamos. No, beste batekin. Hala, etortzen ziren mutilak eta bailamos. Mutilak eleki du, neskak bintzizin dantzan ez da. Eta mutilak jutizan neski eskatzen. Da neiz pezu neskik egitzen ma ez. Zea, mutilak dantzan, zera lotuen ibiltziare bakatua zan da. Guri, teginana. Eta orduan maiteatzen zan, eta zigortuta, urrungo iganean, ez zoazte ateatzea. Hemen errentean nahiko askar utzi zuten. Zea, arro, bueno, helduta dantzan ziren, ez lezonen, zoi hartzunen, tokioetan ez zuten usten, bue, debekatua zuten. Ongo bikaioak eta ez zuten uste. Hemen errentean lehenago hasi zen. Nik inunan lendabizi, lendabizi, mutila egin dantza, lezonen unplaza, fiztetan. Eta anaiagin. Bi launak, bien aregin genuen. Eta epitek zinta mori eman ziguten. Kastrigu, amotileak enan zen ulago. Ijaz emania portan. Elduta dantzatxe mantzen duen, kongregaziotik kanpoa. Esan duk ginean oso... Ez dut esango zigortuak, baino bai... Ez dizutela guztien, ez zuna izan duen aiten ere. Osa, beti egin behar zinean bidurrik, beti egin behar zinean ze esango duten, ze... Ez dakazun, oaingo askatasuna, ez? Oaingo agehi egizkoa nahi dut ezait. Beti nio lehen gokare bai, Eta no etxe duten ustean, arrasa ikartzen ere. Ikasi beno, oindik egin egari. Zatik egin anaiak, atiak, primeren zakiten gizonat denak. Baina emako meik itzea honi biltzeik. Ez genu ez traja bainoik eta ez genuen ez zar. Ezintzea ondartza jun. Ezintzea trajede baino jar. Eta pentsa ze tonteri, Luzea hola. Gonan azpin ezintzea zuzartu. Zatik egizon nahi oso tentazio. Txarra. Ematzen dira, egizon nahi tentazio txarra. Ordu, gure denporan, ordu elezan izaten noingo moduen taberna nagoa teripe, izonak edo, bezostien edo joatezien ba, edo partidezio edo bota edo egin baina, Oingo modura, antarantak ezion duen bien tabernara, antar ditu mi egitxera. Ez. Zuta pentsat, bere. Be, izola, ozen arra nahi duzun bezala, gura zartuko zen, da antaria gartuko zen, kanpuan. Gura tera arte.
Ze hau zema bierit no bidotane, hau barna sartuta ni kanpon gelditu. Ez da pentsa haure, ne? Ni behintzat sartzen manitzen inoiz kafe bat, olo, me kafe bat hartuko da bere beru balako lekutzen da baita. Beitze ziren bitxo raro bezala. Bitxo raro bat bezala eta. Baldin bat zeuden atzik jarrete dala, una behireta. Ez, neska, eta gana jazi pekatu zen. Joine, orduan pekatu mortala zen. Demakumia pentsau ez, urten bez. Labadero ere ropiak ino. Gizonak, tokan, hor tokan, eta geho, zera nola esaten ziren, txotxian. Sardua. Sardua, txotxian, baina gisa zimea bakarrik. Emakumeak ez da, ez da, ez zerre. Emakumea lana. Emakumeak kaxuela itxian preparatu aientzako. Andrea etxien, da gizonak kalera. Eta gaini isilik, eh? Ni etorri behar non, behatzetako txen, zati bestela gora itek izaten non zertan ibiliaiz, ja bentatzen dut zo zetxarren da nora. Nire nahi egoizeko bostetan etorri, i ez zan ezak egertatzen. Gizona librego, ja, emakumia egitzeola, pekatu egitzeon. Baina, karo, peligurua beti emakumia. Jo, emakumia, ja, erreti etxe mazan, ja, etxeon peligri, ose, moskortu ingo zan gizuna, baina, oi, balekua zen. Etxe baten, balin bat ziren motile paranderoak, bi motile lau zinak, eta esan gozun, igual, atxek, ba, ez di, etorrik emintzat, ume hon ditut eta, baina, neskazu mehildo horre, ba, ume hon ditut eta, ulertzen diazu ez da. Sesuan zerien behintzat, motileak beti librego. Esa era zarra da, izara gertetzean, bego neskatzea etxean. Gauza normala bezala ikustezan, ose, oitxura guain parreit edo, ose, ze oitxura zion, baina guain pasatzena berdintasuna, gizon emakumean berdintasuna bezala, eta leheno gauzak hola ikustezian, da ez zan ibitzen noiz batxe aldatu jartzen ikan, eta guain dikan, jo, emakumio gai dituk, iotzen bazar guzita, eta komentaiuek eta denak hola ezote dira, baina jarrerak hola ezetzen dira, eta enkambio guain Arabian eta ikuste deuna, ba, guain pas, oi bai diola zeak, eta guain rasgu ikuste deu, aikala izatea. Eta guain daño arte, hola sistan dugu jatenok.